Hasi da Zaldunita eguna, Tolosarrok espero duten eguna, eta gu prest mozorro festa murgiltzeko. Tolosarrak, placer handia izan da, nei, Joseba Siro nei, zuek deitzea, zezenek etzen ezkatenen. Nik ekarrizkizu zezenak, baita zubi berriko kontratazioare, baita marotzeko etxe bizitza berrik. Joseba Siron da Tolosak eukizakeen alkateiko bena, eta Tolosa da San Ferminentzako plazaiko bena. Gora Tolosa! Gora! Gora San Fermin! Gora! Shhh! Pam! Nafarrotika Maspalomaseko jolgorioa etorri geha, ze muze giro dakazu hemen? Ondo, epelen gaude, eta oain goizen pixka behira etorri, behiratzea etorri naiz, baina ondo nau, bai, guztua nau. Askotan etortzen naiz. Askotan etortzen zaunean? Bai. Hau izatea zuen txokoa, ez? Bai, hau Maspalomasen, guztoa. Askatasun gehiago alda, Maspalomasen Tolosan baino? Bueno, hemen gutxigo ezautzen haute, eta lasai egoten naiz, bai. Lasaio. Orduan ja lasai zaudela lasai utziko izeo, así que mila esker da gozatu. Zeke bai. Zenen bila zabiltza? Munduari buelta bat eman diot eta berriz hemen agertu geha, eta berri beste buelta bat eman barko deu. Tolosa alda zure ezagutu dituzun herrialdetatik? Ate ginen, gero galdu inginen pixkat, gozen pixkat ere pasagen nuen eta berri ze bueltan. Zenbat denbora nindezu mundua ibira? Ja, astuta. Gerrik asko. Bueno, guk Zaldunita hasi besterik ez dugu egin, baina beste batzuko haindikan ez due larunbata bukatu, ez? Guandik ez, guandik hasieran gaude. Iritsi berri, a ber eguna ondo botatze deun. A ber, errakatzen jene horrek da. Oida, azteko jene horrek arrankatze egun. Akorrean izei, hoxe. Gero ikusten ikusten, a ber, ze. Segurtasun desiente zeon Tolosa sartzeko, ez dakizu komerik izan dezuen, o? Guri bia libre. Guri bia libre. Guri ez dugu zer jarri. Ez. Eta oin ze asmoak azue? Guantxe musika jarri, da trago botatzen hasi. Ondo pasa, jendea juntau eta fuera, hoxe. Oso ondo, ondo pasa mutilak. Venga, agur. Arki. Bueno, zemuz dijoa karrera? Asko saiatzen nahi naiz, nahi baino denbora gehiago, lehiaketa hau irabazten du motelenak. Bi bakarrik zaudete, ez dakit? Bai, bi bakarrikoaz, bai. Eta komerik edo? Komerik? Ez, beti gustora inauteritan, bai. Laguntzare bakazu, Bai, hemen tentatzeko jartzen diogu karakolari, eta nire Sebas Motxelau, hortxe dikoa pixkanak aurrea letxuarekin. Oso ondo, animo! Eskerrik asko, ondo pasa! Bueno, gaur Jurramendin eskapatzen utzi zuen, ez? Bai, hemen aia pixka prestatzen goizen. Eta zen olako giroa? Momentuz ondo egualdia respetatzen ari da, así que pozik egia esan. Noiztik etzeatela ateatzen? Urtera ateatze gina, baina aurten izan da lehenengoa karrozei gabe, konpartxakin, eta haber ze giro daukeun. Ikusten medikamentuk eta bazparek harritu zuela eta medikamentuk ez dianak ebai. Bai, medikamentu tipo guztikok. Ondo pasa, disfrutatu. Bai, saiatuko geha, haber nola momentatze gehan.
Bueno, zuen nondikan eskapatu zeate? Amarotzetik, Amarotz auzotik. Xamarotzen dakazu zuen mundua edo? Bakizue auzoa da independiente. Ikusi deu dragoien edo etorri zeatela? Hoi da. Eta zemuzko giroa dakazu hemen Tolosa erdin? Bueno, eharkia gaude, momentuz giro hona dago, eta egualdia errespetatzeu, da Amarotzetik ekarri dugu aldi hona, Tolosarrei, eta bueno, hementxe gaude. Espero dugu egualdiak egun guztia irautea, ez? Hoi da, ateriotea behintzat. Ze plan dakazue gero? Eske guk berez, astelenetan ateatze dugu gure karroza, baina nola oso txarra da iragarrita biharko, bain dugu aldatu. Orduan berez, bazkaria eta dena daukau bihar, baina gaur bokadio batzu jango iteu eta atako ge aurrea. Eta egualdia aprobetxatu. Hoi da. Eta gero atxaldengo jute ganean, bakizu zapasako ez, euri jasiko hula. Guk ekarri eta guk emango dugu. Ba ez jun oso goiz. Oso ondo. Eskerrik asko. Bueno, estazioko barraketa jungea ez dugu zer lortuta, hemen txetopatu ite batak, así que saiatu inbarko dugu. Tolosa guztia zeharkatu ostean ikusi duzue herritarrek azenolako imaginazioa duten. Gu bagoaz, baina hau ez da bukatu.